Hau, ongizarte estatuaren aurkako ofentsiba neoliberalaren beste eraso bat besterik ez da. Izan ere, gizartearen arlo guztia begiratu zero ez da ezuntzara mugatzen. Horri dugu ospitalen privatizazioa, erreforma laborala, segurtasun legea, osasun gintzaren privatizazioa, abortuaren legea, enpresen deslokalizazio bortitza. Muri dagokigunez, oraingo honetan EU 2005 erreformaren aurrean aurkitzen gara. Erreforma hau, 1989an martxan jarritako estrategia oso baten bigarren partea da. Poloniako adierazpenarekin hasi zen, eta argi izan behar dugu guzti hau estrategia 2008an barruan kokatzen dela, helburu argia duelari, hezkuntza zerbitzu osoaren privatizazioa. Isolatutako erreforma bat. Unibertsitateko erreforma aurrera eramateko beharrezkoa delako aurreko zikloetako bai lehen eta bigarren hezkuntzan aldaketak ematea. Hor daukagu LOMCE besteak beste. Bolonia etorriko zela aurrikusi zenuen, eta ikasle borrokari esker urte bat atzeratzea lortu genuen. Borrokak ezertarako balio ez duena diotenentzat adibide argia. Oraingo honetan, EU 2005 gainean daukagu. Honen aurrean geldirik ez dituko gara,